langile baten gorpua jasotzea izango da notizia on bat. Horrek ematen du apurua neurriak gauzak zelan dauden. Bueno, hitz batian laburbildu behar baldin bada orduko egun haietan sentitu genuena, izango zen tentsioa, nire ustez. Zaldibarri izan dela, biztara agertu da tragedia bat, zoritxarrez. Eta Zaldibar argitun sorrera bezala, esango nuke hori, jendean amorrua, jendean kezka eta jendean elkartasun hori batzeko modu bat izan zela. Herri danetan eduki dugun erantzuna izan dela harrigarrisa, eta inguruko herrixetan inguruko herrixetako elkartasun hori bai sentitu dugula oso geure eta oso bero. Orduan alde positibotzat dintzat hori, herri bat antolatzeko bidea emondozkula, eta oin artean begoa hainbeste mobidu estan jende bat mobilizatu dela, kalera urten dela, eta indar hori erakutsi dela. Jende bat ez nebala esango mobilizatzera ohitua dagoena eta sentitu dago bere erraietan eta bere gorputzian kutsadura eta batzuen erabakiek nola eragiten duten bere bizitzan, eta hori izan da faktore bat, bestela ez dakit politikoki parte hartzen ez dagoen jendia eta kalera ateratzeko eta esateko ez dagoela ados negozio eredu honekin. Orduan, nire ustez izan da, erresistentzia antolatzeko modu bat, hemen gauzak egiten diren moduari, ikusi dugu ze trama klientelar dagoen guztionen atzean, ze diru goze, ze agintekeri. Nik uste dut hor egon zen azierto bat izan zela leloa, ezta? Langileak osasuna eta erantzukizuna, hiru hitz baino ez dira, baina dira programa bat, ze horrek ikutzen ditu, benetan ikutu beharreko puntu guztiak. Politikariak, Arriolaren dimisioa, Urkulluren gobernuaren ardura, hondakinen sistema aldatu beharra, etc. Batzuk bai nahi izan dabe gai hau isilik mantendua eta alde eta informazio gutxien eta aurpegi gutxien emoten pasau, da uste dut gure lan nagusi batako bat izan dela hori ez lagatzia pasatzen, eta gai hau sozializatzia, kalera ateratzia, eta ez bakarrik kalera ateratzia mobilizazio bidez, bai ekintza kulturalen bidez, eta baita badidez Europara joz edo beste hildo batzuk jorratuz. Gure mobilizazio zikluak mantentzeko determinantea izan dela bai, Eusko Jaurlaritzatik indan kudeaketa politikoa honen inguruan. Hasierako erantzunkizunen hildoa oso garbia zen, eta, Iñaki Arriola jaunarekin gertatu dena, kalean jendeakin hitz egiten, jendeak izan dago, aldatzen dute sailez, beste bat jartzen dugu, eta hemen ez da zer gertatu, hori politikoki komunikazioa oso eskaisa da, eta horrek eragin dau konstanteki ikustea antzerki kaskar bat. Zaborrezko mustroak oka egin digu, gaua dira sustko bat, ezurra gari du. Nondik dator usaina zenbat izgarratu, ez da arriskurik baina leioak zarratu. Oso erreza izan da jendearen parte hartzea, bai kultura aldetik kantua sortu genunean, edo idatzi izanean manifestu bat ere atxikimenduak biltzeko, edo ikerketak azitaritzatik egin dituzuen lanak, ez? Gukin duguna da pixkat norabide bat jarri, baina gero igartzen zen, bazegoela hor magma sozial bat edo prest laguntzeko eta esateko hau pasada bat dela eta oso larria eta hemen gauzak argitu behar direla, ez? Orduan, atera da, hondakinen arazoa behar bada zentzu globalago baten eta errealago baten. Etxeko hondakinak hor daude, baina hondakin industrialen arazoa ikaragarria da.
Eta hemen azkenengo hamarkadetan Durangaldean, egongo ziren segurazki 50, 60 edo 70 zabortegi. Eta baita ere langileen bizitzak ze importantzia daukaten batzuentzat, hori ere behar bada agerian gelditu da, eta hori oso mingarria izan da. Klase ikuspegitik herritarrak dira kaltetuak, gainera gure herriak dira herri langileak, neotesan ez dira hiriburuak ere ez, eta hil dira 2 langile, eta isiltasuna egon da ez. Beste langile batzuk ere egon dira lanean, eta ze baldintzatan egon dira. Eta izan dira Afrikatik etorritako langileak, eta desastreak gertatu eta lasterrera Afrikara bidalitakoak, erraztasun batzuk eman da. Langile askok ere ikusiko zuten edo berretsi fabriketan eta ikusten dana, zenbat balio duen langile baten osasunak. Zaldibarren gertatu dana izan da azkenean zerbait bisuala izan dela. Zabortegi bat amildu dela, autopista bat itxi dabela, zabortegi horrek su hartu dabela, eta azkenean izan da izkutatu ezin izan deben egoera bat. Baina horrelako egoerak badagoz eta jarraituko da egoten zoritxarrez, bai errauskailuakin adibidez edo beste hainbat eremutan. Dagoen borroka frente zabalena epaiketarena da, hor argituko dira bai erantzukizun pribatuak eta publikoak, eta aurkeztu gara Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartarekin batera Durango epaitegira, eta orduan jarri dugu martxan crowdfunding kanpaina bat, epaiketa horretan sortu daitezkeen gastuak, egin beharreko ikerketak eta finantzatu ahal izateko. Hilero plazara urtetzen gaz, hilero manifestazioak ez bada konzentrazioak ez baldin badia lore eskaintzak indoguz, eta herritarrek erantzuten jarraitu dabe, beraz, alde horretatik behintzat ondo baloratutako 11 hilabete diaz, ondo baloratutako lana eta horrera jarraitzeko indartzu.